Ongi etorri adiskide maiteok eneagramara, giza pasioen mapa koloretsura. Gure gaurko gonbidatuak 11 liburu editatu ditu, 11 liburu idatzi ditu, eta are hainbat liburutako protagonista ere izan da, gogoz kontra akaso. Ipurtarina, lan adiktoa, irakurle amorratua, katuzalea, goierritar notablea. Barre kutsakorra du eta 60 urteak gainditu dituen arren, haur baten begirada urdin eta gardenari eusten dio. Gaur, eneagramaren izarraren bueltan, Xabier Mendiguren Elizegi. Xabier, ongi etorri, zer moduz, ongi etorri eneagramara. Eta eskerrik asko, gonbidatzeagatik. Eskerrik asko zuri, beti esaten dugu, benetako, alegina, da ona etortzean ikuste. Plazer bada niretzat. Ausardia ere eskatzen da, horrelako programa batean sartzeko, ez da? Apurtxo bat. Esan dezagun izukaitza nahi zela. Oso ondo. Guk ondo tratatu nahi zaitugu, hori esan gabe doa, eta bereziki ondo tratatu nahi zaitugu, eta behitu zer ekarri dizugun, hemen daukagu platertxo batean, bonboiak, karameloak eta fruitu lehorrak. Zeure esku nahi duzunerako, atxeden alditxo bat behar duzunean, energia apur bat, azukre... Bukatzen dugunean behar bada. Amaierarako utziko duzu? Bai. Oso ondo. Eskerrik asko, estimatuta dago. Oso ondo. Hasieratik hasiko gara orduan, eta gerokoak. Persona ezaguna zara euskal literaturaren munduan, idazle bezala eta baita editore bezala ere. Askotan ikusten zaitugu hizketan, baina besteen liburuei buruz, adibidez, liburu aurkezpenetan. Esango nuke horrelako elkarrizketa gutxi eman dituzula, horrelako, elkarrizketa intimo, esan daiteke. Ez dakit diskretua zaren berez, eroso ote zauden horrelako formatuetan, nola zaude orain? Batzutan eta are gehiago azken egunotan bazuen gonbidapena eta gero jarri naiz pentsatzen eta ni nolakoa naiz. Eta hola izan, bai, benetan, eta bigar galdere, baina hola izan naiz beti. Nik uste dut... Galdera importanteak dira, bai? Gaztetxoan nintzela orain baino berritxoagoa, kanporakoiagoa, eta urtek bihurtu nautela, ez dakit, diskretuago, lasaiago, edo, bai. Ez dakidan lotxa areagotu zaidala, edo munduarekiko interesa gutxitu. Aldatzen goaz denborarekin, eta hori da, ideia bat hemen eneagramatik ere plazaratu nahi dugula, ez da? Enea tipo batekoa zara, baina horrek ez du esan nahi beti izango zarenik horrela, joera batzuk daude, baina joera horiek ere denborarekin aldatzen doaz, argi eta garbi. Horretaz jardungo dugu, eta gehiago jakingo dugu zutaz berehala. Zuk eneagramari buruz, bazen noen, jakintzaren bat? Zerbait bazenekien, ez da? Ez da berria zuretzako. Bai, nire maztea eta bere familian eta oso zaleak ziren, eta orduan, haiek kutsatuta edo zirikatuta edo, gauza batzuk irakurri ditut, eta pixka bat badakit. Auto ezagutzarako joera baduzu? Edo, esan duzu orain, geure gonbidapenari esker, galdetu diozula zure buruari, nirolakoa naizen. Adolescentean nintzenean eta asko gustatzen zizela, testak egitea, eta horrela, ez da? Personalidade testak? Bai. Superpopekoak, horiek ez dira zure gara. Ez dakit superpop zan, baina, anta hemen agertzen ziren, ez da? Eta orduan, ez dakit norberak bere buruaz jakin nahi bat, banuen, baina konturatu nahi hori adolescentzia nizan zala batez ere, eta geroztik ez handirik. Aztuta utzi zenuen auto ezagutza bide hori, baina orain... Berreskuratu indut. Guri esker, berriro ere esango dut, guri esker izan da, ez da? Oso ondo. Postu egiten nahi, zerbitzu publikoa ere eskaini nahi dugu. Hemendik, editorea zarela esan dut, Elkar argitaletxeko editorea, lan horretan ibilizara, 40 urtez. Ez da, oso gazte... Berroira ez, baina urbiltzen, ez da? Hasi nintzenean Euskala 23, eta oain 71, programa grabatzeko momentuan bintzat, eta orduan, esan daiteke, 71 bete berriak, beraz, suposatzen dute. Urte desente, bai. Editorearen lana, niretzat ez noski, baina jende askorentzat oso ezaguna den lanbidea da. Nola deskribatuko zenuke, eta edo zeuri, esan da, zer da gehien gustatzen zaizuna lanbide horretatik? Gehien gustatzen zaidana da, liburu honak beste inorro jolenago irakurtzea. Privilegio hori. Bai, baina gure lanaren partea bada hori, baina zabalagoa da. Izan dut, jendeak
idazten duenean, bueno, gaur egun aukera dauka bera joateko imprenta batera eta autoeditatzeko, ez da? Baina ez duzu gomendatzen. Ez, nolabait ere, bueno, norbaitek laguntzarea handia baldin badauka, bueno, aiei salduko die, ez da? Baina gero zaila da liburu horiek banatzea eta jendeak interesa agertzea, ez da? Orduan gure lana da, etortzen dan testu uoldearen barruan irakurri danak, edo aldan gehiena, eta erabakiak hartzea. Eta orduan gero datorneri gutxien gustatzen zaidana eta da ezezkoak ematea. Hori urrengo galdera zen, lehenik eta den galdetu dizut, zer da gehien gustatzen zaizuna, baina erantzun duzu. Gero galdetu, nahi bezu xeago erantzungo dizut. Idazleak bere lana bukatutzat eman, edo, lehen bersioa behintzat argitaletxera bidaltzen duen momentutik, liburua dendetara iristen dan arteko prozesu guztia segitzen du. Guztia kontrolatzea, eta horren guztiaren gainean egotea bada lan kreatibo bat. Bai, erabaki asko hartu behar dituzu, eta zure gustoa, ez dakit, ikusten da, azala aukeratzerakoan, baina batez ere, istorioaren, ez dakit, muina, ez da, hau, danok pelikula bat ikusten dugunean, batzutan pentsatzen du, igual hobeto geratuko zen, ez dakit nola, guk hori egiten dugu. Eta poterea daukazue hori aldatzeko? Eztabaida horiek daude, egileekin, eta... Beti esaten dut, nik ez didala idazleari agindu behar duela, idazleak konbentzitzen saiatu, eta konbentzitzen ez baldin badut, behar bada bere nahia utzi beharko dugor, segun eta norre euskortzen dan gehiago, baina ni ez nahi zazu egoskorra. Zure sedukzio armak badituzu, ez? Ez dakit, norbaitek esan zidan, nik esan nion norbaiti, gorroto dudala sedukzioa. Bai, gorroto duzu sedukzioa. Ez dakit, igual izango da, horrek badu gauza bat ona eta txarra. Ona da, zuk ez duzula itxurakeriarik egiten. Ez da, ni naizen bezalako agertzen naiz. Baina txarra da, beste alde batetik, ez duzula aleginik egiten zure buruaren alderdirik onena erakusteko, edo hobetzeko ere, ez da? Baina zer da, lotxagatik, edo pentsatzen duzulako berezkoa duzula, lortu dezakezun hori berez lortu behar duzula, tramparik erabili gabe? Igual bien asketa bat, eta igual alferkeria puntu bat ere, bai. Orduan hori alde ona edo, eta txarra, ezezkoak eman behar izatea. Badago sentipen bat edo euskal literaturan dena argitaratzen dela, oso erreza dela euskaraz publikatzea, baina zuek ez hori da, ez da egia, hori esaten duenak ez daki, zer dan ezezko asko eman behar dituzue. Bai, eta ez dakit, bat ez beste, baiezko bakoitzeko bost ezezko edo izan daitezke, ez da, utxi gora bera. Bat bost proportzioa. Bai, baina esango nuke proportzio hori pixka bat haundituz doala, eta haundituz joango da, gerotan jende gehiago dago, irakurri, ez dakit asko irakurtzen duen, baina idazteko gogoa daukana, ez da. Bai, badago. Bai, zorionez, krisia dagoela esaten danean, esan daiteke krisia dagoela kontsumoan, edo irakurketan, edo kulturzaletasunean oroar, baina sormenean ez dago krisirik. Kontatzeko gogoa jende askok du. Hori ez da inoiz agortuko. Eta nik uste ez da, agortu daiteke liburua, formatoa, baina kontatu eta entzute kontu hori, nik uste kobazulotan bazagola, eta geroan ere, Marten bizi baldin bagara, han ere gertatuko dela. Baina guazen galdetu nahi nuen horretara, ezezkoak ematearena, sentipena daukazu, bokazio asko zapustu dituzula bidean, ilusio asko bentsat bai? Ez dut uste, nik bentsat, batzutan saiatzen naiz gauza positiboak esaten, ez da? Esaten, honengatik edo honengatik ez duen kajatzen gure zerean, baina, igual gure iritzia da, eta behar bada beste argitaletxe batean diferente ikusten dute. Oso txarra dala ikusten bali madut, ez diot hori esango, zer badakit alferikako lana ematen ari naizela. Pasatu nahi beste bati. Bai, nire kolega dira, azken batean beste argitaletxetan antzeko lana egiten dutenak, ez da? Baina, beti daukoka jendeak aukera probatzeko, edo norbere burua publikatzeko, ez da, autoedizioaren bidez. Edo hobetzeko ere, bai? Bai, eta saiatzen naiz aholku batzuk ematen. Gauza honak ikusten badizkiot, beti esaten dizkiot, oso ona da, hau, baina beste honetan ez duzu asmatu gure ustez, edo. Orduan, saiatzen naiz positibo izaten. Baina ez da erresa asmatzen. Zeren, garai batean, pentsatzen nuen, arrazoiak emango ditut, ezezkoak ere arrazoituak izan daitezen. Eta norbaitek esan zian, ezezko eman, eta gaina danba, zer egin dudan gaizki aurpegiratuz, ez da? Eta nik, hobe behar ez egiten nuen, orduan, ez da erresa. Egoera delikatua da, eta zaila da asmatzea. Eta bakoitza era batekoa gara,
gutxienez 9 tipo omen daude, eta orduan, ez dakizu, irakurle, zuri idatzi dizun hori, nolako izango den, claro. Igual, behidale behar dute eskuizkribu hori eta eneatipoa, ez? Testa eginda, test horren frogak, planteatu dezakezu, argitaletxean. Behar bada. Hemen berriro ere, zerbitzu publikoari begira gaude. Hala ere, atak hauetan, hater asko irabazi dituzula, pentsatzen duzu? Lehen esan dut, hainbat liburutan protagonista edo personai moduan agertu zarela, bada, zerbait errekurrente euskal literaturan, agertu da Xabier Mendiguren bat, edo Xabier Mendigurenen, antzeko personaia, eta batzutan, ikusten da hor, erresuminetik egin izan dela, edo, nola daramazu hori haterrak izatearena, nola tratatzen dituzu zure haterrak? Saiatzen naiz urrun egoten, ez da? Hau da, ez dut inorekin enfrentamendurik nahi, eta orduan inorekin ez naiz sesioan hasiko, eta orduan, ulertzen dut, neurri batean, nire ezezkoak mindu izana bat edo beste, ez da? Orduan, neurri batean, ulertzen dut nire lanbidearen ezinbesteko albokalte badala. Bauzu soldatan plus bat hori dela eta, ez? Ez dut uste, baina eskatu beharko duke. Eta, orduan ez diot garrantzi hondirik ematen. Haterri jaramonik ez. Esan dezakegu eslogan moduan. Bai, ondo. Horretan ere bat egiten dut. Editorea zaren bezala, idazlea ere bazara. Paraleloan garatutako bi karrera direla esan daiteke. Edo agian, ez? Agian bat etorri zen bestea baino lehenago. Idazle lehenago nintzen. Bai. 23 urterekin hasi zinen editore moduan. Bai, baina, lehenengo ordurako, bizpairu liburu edo kaleratutan neuzkan, eta, goiztiarra izan zen. Bai, proposamena intzidaten argitaletxean hasteko, ikusi zituztelako, batetik, liburuak kaleratu nituela, batzuk argitaletxe horretan, eta beste batzuk beste batzutan, eta aldi berean, kritikak egiten nenbilelako medioren batean, eta orduan, ikusi zuten, igual... Zenula eskua horretarako. Bai, hori pentsatu zuten. Literaturaren munduan denetarik probatu duzu, iaia? Ez dakit poesia ez duzu inoiz? Poesia, nik uste gaztean nintzela idazten nuela, baina saiatzen naiz nire buruari esigitzen, bestei esigitzen diedan neurrien behintzat, eta orduan uste dut ez naizela oso poeta ona. Eta orduan Eta nahiago izan duzu intimitatean katalana hitz egitea. Bai, aspaldian ez dute idatzi, baina idatzi nuen garaian, igual aldizkariren batean zertxo baita aterako nuen, baina libururik ez. Eta ez da etorriko, zuk pentsatzen duzu. Ez dut uste. Igual izaera aldatuz doan neurrien, igual batean jubilatu eta gero, azten naiz poesia. Baduzu buruan jubilazioa, gertu ikusten duzu? Konturatzen naiz, nire adineko jendeak gero eta gehiago komentatzen duela, ez da? Eta orduan, ni ere azten naiz pentsatzen, eta ea nola antolatuko dudan eguna, edo zein izango da nire, ez dakit, bizitzeko modua, eta ez daukat oso garbi. Zaila izango zaizu, ez lan adiktua zarela esan dut hasieran, ez dakit bat egiten duzu deskribapen horrekin? Uste dut, daukadala nasketa bitxi bat, jendeak uste du oso langilea naizela, baina nik uste dut naizela oso egin beharraren zentzua oso barneratuta daukadala, txikitatik. Bai. Baina aldi berean berez alferra naiz, eta gustatzen zaite zer egin gabe egotea ere, ez da? Orduan... Oso interesgarria da hori. Ez dakit. Eneatipoari begira diot. Baliteke. Eta orduan, ez dakit, jubilatzen banaute egunen batean, neure buruari jarri beharko dizkiotekin beharrak. Berazu, zeure kabuz etzara jubilatuko. Hor geratuko zara norbaitek botatzen zaitu. Ez dakit. Aukera ematen baldin badiate, ez dakit, zer esango duen, aukera ematen didaten egunean. Baina, lentxego edo geroxeago, ez da oso urruti, torrik. Hala ere, oraindik oso aktibo zabiltza, publikatzen ere bai, boladak dituzu, asko publikatzekoak, ezain beste, orain publikatzeko boladan zaudela... Liburu laburrak egiten ditut, eta orduan ematen du asko idazten dut, ez da inbeste ere. Liburu bat amaitu behar da, laburra izan da ere, amaieraraino iritsi beharra dago. Ematen du, memoria historikoaren esparruan murgiltzen ari, bete izan da zure gaietako bat. Baina guain gehiago azken. Guain gehiago, ez da horretan zentratu zara, oso latza izan da liburua argitara zenuen, orain dela ez asko, Jose Arregiren tortura eta hilketari buruzkoa, orain dela gutxi ere borrero txiki bat, Intxaurrondoko kontuak, asko zara atzera begiratzekoa, bai historikoki eta bai personalki ere. Edo bat gehiago beste. Egia esan, olako liburuak azken pare bat urtetan edo hasi naiz gai honekin, baina ez da berez izan
nire gaiak gehiago naiz, nik uste orain ta hemen, ez da egotekoa. Ez dutola historia libururik bereziki arakatzen, eta bar, ez da. Baina norbera dan horretan sartzen da bizi izan duguna, ez da? Eta orduan neuk ezagutu izan dudana, ez dakit, kontatzeko nahia etorri egiten zaite batzutan. Igual, nik bizi izan dakoaren, ez dakit, lekukotasun bat erakusteko, edo ez dakit. Ez da, inbeste memoria historikoak, memoria intimoarekin bat egiten duen puntu horretan. Nire kasuan esango nuke izan behar duela halako motivazio personal bat. Ez da, niri bereziki interesatzea, gai bat, garai bat, edo arazo bat, edo... Bueno, garai batean gerra zibilari buruz ere idatzi zenuen. Alsina, ez? Bai. Zuk bizi izan dako. Bai, ez eura ezan noski bizi izan dakoa, ez da, baina hor pixka bat atzera egin duen, bai. Eta zeure bizitzan emandako pausoak errepasatzeko azara? Edo hartutako erabakiak zalantzan jartzekoa? Ez, inoiz ez. Konforme zaude? Bai, bueno, pentsatzen jarri ezkero, esan dezakezu, igual hobeto joango zitzaidan ez dakit zer erabaki banu, edo hau lehenago egin banu, edo ez dakit zer, baina erremediorik ez daukaten gauzei bueltarik ez diete. Bai, joko masokista bat izan daiteke. Babitu ze ondo. Beste esparru bat, asko jorratu duzuna, antzerkiarena. Igual pizkatortik datorkizu literatur zaletasuna, ze hasi zinen gaztea zinela antzerkia idazten. Bai, bueno, lehenago idatzen dituen narratiba lehenago idatzi izan dut, bai helduentzat eta bai aurrentzat. Eta zer dela eta pentsatu zenuen, orain antzerkia probatuko dut? Bueno, nik uste antzerkia gustatzen zaidala. Nik umetan ez dut aukerarik izan antzerkia ikusteko, baina goratzen naiz, karrera egin aurreko azken urtean, hain batxi bi izango litzatekena, ustet izan zala, institutuetako, ikasleentzako emanaldi bat, eskola orduetan eta izan zalako, eta ikusi genuen Nuria Espert, Doña Rosita la soltera egiten, eta hori da... Eta hori Tolosan edo Donostira? Donostin, Antzokizarrean. Eta da García Lorcaren obra bat. Eta iruditu zitzen alako gauza, liluragarri bat. Hori izan zen lehenengo esperientzia antzerkian. Bai, eta gero handik aurrera, nire kasa askotan joan nintzen, ez da, antzerkira, eta badu gauza bat ona eta txarra antzerkiak, eta da, pelikula bat gustatzen ez bazait, ez zait gustatzen, baina antzerki bat gustatzen ez bazait, urduri jartzen naiz, ez dakit, aurrez aurre ikusten dudalako edo, eta gaizki pasatzen dut. Bai, edo dena, edo zerrez. Bai, orduan, asko ematen baldin badizu, satisfazioa handiagoa da, ez da? Baina, bestela, sentitzen dut, ez dakit, aktorengatik haiek sentitzen ez duten lotxa edo, ez dakit. Haiek igual sentitzen dute ere, baina, disimulatzen dute. Eta gero, karrera amaituta, buruan izan zenuen ere ibilbide akademiko hartzea, eta hain zuzen ere, antzerkian ikertzen hastea, ez? Hori intimidadean kontatu diazu, baina hemen esango dut. Egia esan da, karrera amaitu nuenean, batzutan inertziak eramaten zaitu, eta hori da korrikazoaz, eta amaitzen duzu karrera, eta segitzen duzu ala ere korrika pixka bat, ez da? Horrean, bukatu nuen ikasketa, baina segitu nuen ikasten. Eta aldi berean naiz eta lanean ari nintzen. Eta orduan, doktorego kursoak eta egin dituen, eta hasi nintzen zertaz idatziko dut, eta iruditu zitzaidan, zuzen ere, euskal antzerki modernoa edo esan daitekena, kentzen baditugu pastoralak eta forma tradizionalak, esan daiteke gaur egun ezagutzen dugun moduan antzoki batean, eta hasi zala Donostian, restaurazio garaian, da gerraz, karlista bukatuta gero, eta hortik, izan zuen garapen bat, gerra zibilera arte, edo 36 arte. Eta horretaz hasi nintzen, liburu batzuen edizio eta prestatu nuen, gauza asko irakurri nuen, baina gero konturatu nintzen derrepente, nik egon nahi dut tesi bat egiten gai zehatz bati buruz nire ordu libre guztiak honi eskainiz urte pare batean, urte pare batean nik azkar egin nahi nuelako, gaur jendea goten da 10 urte. Ezin da, gaur egun hainbeste egon, baina garai batean egon. Eta erabaki nuen, ez dut nahi, eta orduan utzi egin nuen. Eta betiko utzi zenuen bide hori, eta ez diozu berriro bueltarik eman horri, esan duzunagatik, komentatu diguzunagatik. Oso ondo, ari garaia Xabier Mendiguren ezagutzen. Literaturara bueltatuko naiz, zure editore posizio horretara. Apurtxo baina erantzun duzu, baina agian orain erantzun gordinago bat eskatuko nizuke propagandari gabekoa, nola dago gaur egun euskal literatura, nola dago panorama hori, nola ikusten duzu? Ni gustatzen zait.
batetik bizirik ikusten dudalako. Oain dela gutxi, irakurri nion idazle ni baino zaharrago bati edo, gaizki esaka maixeaketan esanez, gaurko gazteek irakurri dituzten liburuak baino gehiago idatzi dituzte, eta zer, eta ez da egia. Esan dut... Hori beti esango da gaztei buruz. Bai, bueno, gaztei buruz gaizki esaka aritzea, iruditzen zait dela, zahartzaroaren sintoma. Bai. Orduan, iruditzen zait, bizitasunaren seinale lehen esan dizut, sormena ez dagoela krisian, eta alaxe uste dut, eta... Bueno, gaurko gaztek dituzten erreferentziak nik ez ditut batzutan ezagutzen, zorionez, hau da, gauzak aldatuz doazen seinale, ezta? Eta, bueno, editoreak ere aldatuz joan beharko dira, baina nik positibo ikusten dut. Gero, hor dago aldaketa izugarri bat gertatu dana, azkeneko, ez dakit, 15, 20 urteotan, eta da, ni hasi nintzenean oso gutxi ziren nire adineko emakume idazleak. Behintzat, kanpora edo plazara ateratzeko pausoa eman zutenak, ez da? Zirkunstantziek ez zutelako laguntzen, eta gizarte, ez dakit, androzentriko batean edo bizi ginelako, oraindik ere ala da neurri handi batean, baina euskal letretan esango nuke, aldaketa handi gondala arlo horretan, ez da? Haina handia non, momentu honetan ez dagoen, adin batetik beherako idazle gizonezkorik iaia, ez da? Bueno, gauza asko kontatu dizkiguzu. Bai. Ez dakit naita edo nahi gabe, edo neure sedukzio armengatik. Hori ere bai, baina jakinda gaur kontatu inber nuela neure buruaz. Gure litxarreriak ez dituzu probatu? Ez, baina bukaeran. Gero bai, ez da? Jatu nora naiz. Hori beste zerbait esan dut. Bai, eta bada importantea orain datorrenerako, orain datorrena geure eneatipo aditua da, eneagrama aditua, hobe esan da. Badugu hemen eneagraman doktorea den Jokin Amestoi, eta berari sarrera emango diogu, ondo iruditzen bazaizu. Primeran. Bai, ez da? Bai. Zer dadila Jokin Amestoi. Jokin Amestoi, welcome beste behin. Eskerrik asko. Deitu, hemen daukagu Xabier Mendiguren. Hemen gogoa, zu ezagutzeko. Jokin Mendiguren. Urte askotarako. Baita zuri ere. Adi, jarraitu duzu gure elkarrezketa, ez da? Tentuz. Ondo. Begira zenbat apunte hemen. Azti ibili naiz. Horretarako ordaintzen dizugu soldata. Beraz aurrera. Hori bada nire lanaren zeregina, bai. Eta uste dut kasu honetan ere nahiko argi dudala zain eneatiporekin egiten duzun bat, Xabier, baina bada ezpada, lehenik eta behin aipatuko dugu, oso adierazgarri izan dela aipatu duzuna litxarreria hauen inguruan. Bukatzen dugunen behar bada. Eta horren atzean gauza asko esaten ari zara. Hori aipatu nahi genuen. Baina pare bat galdera egingo ditut ziurtatzeko, baina uste dut badakidala. Nondik doan, gauza informazio asko eman duzulako gaur elkarrezetan. Bai, egia esan da, bai. Tentu zentzun mesedez. Bi galdera. Eta ABD. ABC, barkatu. Erantzunak emango dizkizugu, eta gero zuk nahi duzun aukeratu. Ados. Holaxe doa lehendabizikoa. Zure lagun batzuen alabak bere lehendabiziko novela idatzi du, eta lagunek mesede bat eskatu dizute. Novela irakurtzea eta zure iritzia ematea. Lanean askotan egiten duzu, baina lagunek ez dakit horrelakoak askotan eskatzen dizkizuten. Tira, irakurri duzu alabaren novela. Gauza interesgarriak dituen arren, orokorrean, klitxez beteta dagoela eta trama oso tipikoa duela iruditu zaizu. Alegia, ez da zure gustukoa. Zer egingo duzu? Iraukera. A. Alabari kritika konstruktiboa ematen saiatuko naiz, gogorregia izan gabe, baina aldi berean argi utziz zeintzuk diren novelaren ahulguneak nire ustez. B. Benetan idazle fina izan nahi badu, lan handia egin beharko du. Beraz, zuzenan esango diot benetan pentsatzen dudana. Entzuteko gogorra izan arren, etorkizunean eskertuko didala, espero dut. Eta C. Zergatik onartu ote nuen lagunek eskatutako mesedea. Sekulako marroia da. Etorkizunean lagunen seme-alaben nobelarik ez dut berriz irakurriko. Hirurak dira zentzuzkoak, baina nik uste dut nik A aukeratuko nukela. Bai? Bai. Edo C, venga, esan egia. Ezin dut ezetzik esan, norbaitek zerbait bidali behar didanean, orduan, ezin duzu edo ez dakizu? Zera, nire e-posta zabalik dago, eta orduan, edo nor bidali dezake. Enabarritu lehen elkarrezetan zehar honi buruz ere hitz egin duzuelako, eta mantzeko zerbait aipatu duzu, ezta? Enabarritu gehiagiz zure erantzunak.
Baina bada ez bada, bigarren galdera. Euskal Herriko antzerkigile ezagun batek bere hurrengo obraren gidoia idazteko proposamena egin dizu. Baserri bertean, 20. mende hasieratik bizi izan den familia bati buruz hitz egingo du antzezlanak. 3 aukera. A. Istorioak nire arreta bereganatu du. Belaunaldi ezberdinen arteko talka, gerra zibila, memoria historikoa, nola esan ezetzen kargu ederroni. Bai, gustura sartuko naiz abentura berri honetan. B. Proposamen interesgarri izan arren, handitan sartzea litzateke urte asko daramatzadalako antzezlanik idatzi gabe. Beraz, pen handiz, baina ez dut onartuko enkargua. Eta C. Antzerki konpainia honen aurreko bilanak ikusi ditut, eta etzaizkit bat ere gustatu. Eta bai eta esanez gero, etorkizunean damutzeko arrisko ikusten dut. Beraz, eskerrik asko, sentitzen dut, baina ez. Bai esan ez dakit, zen hirurak dira berriz ere, zentzuzko erantzunak eta posibleak. Nik esan nuke, guain dela urte batzuetako Xabierrek A ingo zuela, eta gaur egongo Xabierrek behar badaze. Beraz. Dura urte batzuk baietz esango zenuke, abenturari baietz esango zenuke. Bai, nik uste abenturetarako zabalago nengoela, irikiago, gogotsuago, eta momentu honetan, ez dakit esaten du, bueno, ze necesidade, esaten dut, hori, ez dakit, ni aldatuz noalako neurri bat. Bueno, pentsatu ere, jubilaziorako proiektu bat behar duzula. Bai. Beraz, hori urrengo baterako. Urrengo baterako. Agian poesia ez, baina antzezlan baten gidoia, bai, idatzi izan ditut, eta egia esan asko eskartu ditut, etorri izan zaizkidanean zera batekin, proposamen batekin, bestela, antzerki idazlearen drama izaten da, zuk idatzi, eta igual ez dezula inoiz ikusten hori taula gainean, ezta? Eta aldiz zuri ja propio eskatzen bali badizute zeo zer, naiz eta ez izan zure proiektu guztiz personala, bueno, gutxienez, daukazu garantia bat, hori taularatuko dela. Xabier, jakin nahi alduzu, zein eneatiporekin egiten duzun bat, edo bintzat zein uste dugu? Imaginatu orain ezetz esaten degula. Ez, irrikaz nago. Berdin aipatuko dugu, baina. Bai, adi izan zaitez, izan ere, 9. eneatipoarekin bat egiten duzula iruditu zaigu. Eta nolakoak dira 9. eneatipoko pertsonak edo ze nolako ezaugarriak dituzte. Ea ba. Bakea eta harmonia bilatzen dute etengabe, eta gatazka egoerak saiesten dituzte etengabe, hori ere bai. Are gehiago, arriskurik ikusiz gero, atzera egingo dute. Zure kasuan, alalda. Bai, esango nuke baietz. Lehen galdera bati erantzunez esan dut, guain dela urte batzutako Xabierrek, eta garai batean uste dut ausartagoan nintzela, eta urteekin bihurtu naizela, ez dakit zuhurragoa, edo bildurtiagoa, edo erosoagoa. Eta momentu honetan ies egiten diet gatazka egoera. Bai, ze beldurrarekin baino gehiago haulotzen dugu erosotasunarekin, ez? Bake mental hori... Ez da gauza bera, hori da. Adibidez, aipatu izan dugu lehendabiziko denboraldian, ez da? Beldurraren menpe bizi diren pertsonek gehiago egiten dute adibidez 6. eneatiporekin bat. Nire naiz bildurtia alde hortatik, baina bai erosotasunaren aldekoa. Orokorrean, tratu errazeko pertsonak izaten dira, atseginak, irekiak, baikorrak. Konektatuta sentitzeko beharra izaten dute, bai beste pertsonekin, baita munduarekin ere. Zure kasuan, zer diozu? Hala altzara, ez horren beste... Esan duzun lehenengo partean ikuste dut ala naizela, da. Errazan naizela traturako, edo saiatzen naiz, eta beste entzat, atsegina izaten. Eta konexiorako berriz, ez dakit, batzuk esaten diate... Igual, beste, konektatuago bizi direlako, nire munduan eta nire baitan itxia edo egote otena izen. Orduan ez dakit, zenbateraino dan horrela edo ez. Ez dut sensaziorik ni itxia nagoenik, baina ez dut bilatzen ere etengabeko tratua edo konexioa, ez da? Ados. Eta aserretu? Xabier, inoiz ez. Erraz, inoiz ez. Bueno, ia inoiz ez. Txakurroa daukat eta ez dakite kutsatu diodan edo ez du zaunkarik egiten. Ez aserretzen. Ez aserretzarena edo behintzat ez gatazkan ez sartzearena hori bada
bederatzigarren eneatipoko berezitasunen Zaunka ez nabarmenetakoa. egitearena ere bai. Gero batzuek barrutik dramatori guztia. Bai. Edo pasibo-agresibotasunean Hori eros oso daitezke. itxusia da, Saiatzen, ez nuke nahi inor niri esatea pasibo-agresibo izan. Nik ez dut esan, nik ez dizut esan. Zer gehiago, orokorrean bederatzigarren eneatipoko pertsonek ez dituzte gustuko aldaketak. Eroso, eta erosotasuna hitza behin baino gehiagotan aipatu dugu, eroso sentitzea ezinbestekoa da eurentzat. Askotan sofan luzez eserita gustora daude, ez dute beste zerren beharrik. Bueno, esan du, ez? Liburu bat bali mauka. Nahikoa eta soberan, ez da? Sofa eta liburua. Bai, Bi eta, elementu. bueno, eta momentu honetan, telebista bat pelikulak ikusteko, ez dago gaizki. Ados. Eta azkenengo xetasun bat aipatu nahi dugu. Sarritan, pertsona hauek, euren inguruko jendearekin mimetizatzeko joera izaten dute. Honen ondorioz, euren benetako nortasuna ezagutzea zaila egiten zaie. Bai, eurei, eta baita ingurukoei ere. Eta honekin galdera bat egin behar genizu, baina xelebre izan da. Zure burua ondo ezagutzen duzula uste duzu, hori zen prestatuta geneukan galdera, baina zuk zeuk ere aipatu duzu elkarrizketan. Galdera hori egin diozula zure buruari duela zen beste, ez? Ez dakizan batean nio mimetizatzen naizen, baina bai, lagun batekin baldin banago, eta zinemara jun behar baldin badago adibidez, nik esan, aukeratu zuk pelikula. Eta, da... Oso bederatzi, oso bederatzi. Bueno, adeitasun keinu bat iruditzen zain nire aldetik, ez da? Eta, edo zer aukeratzen duzula ere, ni zurekin egon naiz, gustora, zurekin egon nahi dudalako. Orduan nik badut joera hori, ez da? Baina ez dakit, neure nortasuna ez dut anulatzen, uste dut, Hau da, nik sakonean pentsatuko dut, gero igual, pelikula hori kaka bat dala. Ez da, gustatu ez bazait, baina ez diot esango, ez da, persona horri. Ados. Oso argi gelditu zaigu. Listo, bai, nahiko kasu argia izan da hau, ez da? Uste dute erraz jarri diguzula, kasu honetan egin beharreko lana. Saiatzen daiz jendeari gauzak errazten. Beratziek egiten duten bezala. Eskerrik asko. Bueno, Xavier, bakit eroso zaudela eta posten naiz, baina ez zaitugu ja gehiago utziko gure sofan hemen luze egoten. Beraz, bai, badakit, baina denak dauka amaiera. Eta hau da saio honetako gure amaiera. Eskerrik asko. Zuei. Plazer bat, eta nahi duzuen erarte. Eta gure ikusentzulei, gauza bera esango diet. Bederatzi eneatipo ditugula, munduan egoteko bederatzi modu, eta beraz, hurrengo eneatipoan ikusiko gara. Aio. Eneagrama podcastaren bigarren denboraldia bueltan da. Begira produkzioek ekoitzi dute EITB Mediarako. Wow plataforman edo zure gustuko agregatzailean jarraitu gaitzakezu eta arpidetu.